Egunon lagun irakurleok! Liburu berriak irakurtzeko nahian? Badakizue liburutegira deitzekotan liburuen bila joan dezakegula? Bai. Eta eskerrak. Ba, neska-mutilok, oporrak datozte. Eta oporretan egon baino lehen gustatzen zaizuen liburu pare bat gutxienez hartzea gomendatzen dizuet. Liburuekin batera bidaiatzeko. Zorte handia daukagu Metekan. Gai guztietako liburuak daude eta. Animalien liburuak, abentura liburuak, misteriozkoak, ipuin klasikoak, feminismoaren inguruko liburuak, ingelesez, euskeraz, eta ez bakarrik hori. Hainbat ekintza egiten ikasteko liburuak ere badauzkazu. Eskulanak, papiroflexia, sukaldaritza... Denetatik denontzako. Eta honetaz hitz egiten, ai, gozo gogorarazi dut txikitan nire amatxok irakurtzen zidan liburu bat. Haur zerulurtarra deitzen dena. Bagoaz ba guztiok batera irakurtzera. Bakar bakarrik zegoen argia zeruan. Eta bakar bakarrik iluna lurrean. Eta gertatu zen, egun batean, argiak eta ilunak ikusi egin zutela elkar. Han, zeruaren eta lurraren tartean. Esan zuen batek: Zein iluna zaren zu? Eta erantzun besteak: Eta zu, zein argia? Eta tximista batean maitemindu egin ziren. Hainbeste maitemindu, ezen argia eta iluna bildu egin baitziren elkarrengana. Bildu ez ezik, besarkatu ere bai. Besarkatu eta besarkatu. Hain estu besarkatu, ezen sumatu egin baitzuten bihotza elkarren bihotza, besarkadaren erdian, kantari eta kantari ari zena txori txiki baten moduan. Zein ondo gauden hemen elkarrekin, esan zuten. Zein gozo besarkatuak. Eta elkarrekin jarraitu zuten luze, besarkaturik, harik eta derrepentean konturatu arte hazten hasi zitzaiela sabel bat. Hazten eta hazten bien erditik, handitzen eta handitzen, zerbait berria arituko balitz bezala jaiotzen. Jaiotzen eta jaiotzen, jaiotzen hanka, jaiotzen eskua eta jaiotzen burua. Arraioa, gorputz berri hura haurra zen. Eta konturatu ziren argia zela eta iluna, hau da, Nabarra. Eta jarri zioten izena jaiotako haurrari. Argi Nabarra deitu zion argiak eta Ilunabarra berriz ilunak. A zer haurra, zeru lurrekoa, zeru lurtarra Urre tanta batzuekin zipriztindua gainera. A zer haur ederra. Eta kulun-kulunkan hasi ziren jolasten elkarrekin. Gorde, gordeketan eta harrapa, harrapaketan. Irristaka zeruan eta txirristaka lurrean. Klika hemen eta klika han. Ikusi makusi eta barrez barrezka. Dena ukitu eta usaindu. Dena entzun, ikusi eta dastatu. Haurra galdu zen arte. Ustekabean, erabat galdu ere. Arraioa! Non sartu ote da gure haurra? Eta larritu egin ziren aita eta larritu ama. Hasi zen argia oihuka. Arginabarra, non zaude? Eta iluna ere oihuka. Non zaude, ilunabarra? Eta batera eta bestera aritu ziren oihuka. Haurra aurkitu nahian, haur zeru lurtarra. Ordea, nahiz eta deika aritu, ez zuten aurkitu inon haurra, ez zeruan eta ez lurrean. Eta nola ez zuten aurkitu bada, sentitu ziren bakarrik. Bakarrik argia eta bakarrik iluna. Eta triste, batez ere triste. Eta serio, oso serio, gero eta serioago. Ez arnas eta ez bihotz. Ez zeru eta ez lur. Malko gazitan itotzen eta itotzen. Hodei beltzetan barrena, hodei zurietan barrena, itsutuak eta itsutuak. Ondorik gabeko espazio amaigabean. Geratu arte lur jota eta zeru jota, biak batera. Nola aita hala ama. Ebainduak eta etsituak. Habia hutsetan bezala, negarrez eta negarrez. Hainbesteraino negarrez eta hainbesteraino bilduak, ezen sumatu egin baitzuten trumoi handi bat. Eta orduantxe, justu orduantxe, konturatu ziren agertzen hasi zitzaiela gorputz bat. Agertzen eta agertzen bien erditik. Eta deika hasten zela. Deika eta deika, orain amari eta gero aitari, txori txiki baten moduan. Arraioa, nor ari da deika? Argiak eta ilunak begiratu zuten euren habiara, eta haurra aurkitu zuten. Haur zeru lurtarra hantxe bertan. Habia hartantxe, hutsaren erdian. Nabarra bezain urrezkoa, moko-mokoka ari zena, kiliki-kilikan. Orain argiari eta gero ilunari. A zer poza, a zer barreak, eta deitu zioten segituan. Kaixo, arginabarra! Kaixo, ilunabarra! Eta hantxe geratu ziren hirurak, besarkatuak, bihotz berean harrapatuak, kantari eta kantari, mokoka mokoka, kilinka hemen eta kilinka han, barrezka barrezka. Dena entzun eta usaindu, dena ukitu, ikusi eta dastatu. Eta orduz geroztik, halaxe daude munduan. Izan ere, orduz geroztik, egunero ikus baiteteke argia, eta egunero iluna. Egunero ikus daitekeen bezala haurra. Haur nabarra, haur urrezkoa, haur zeru lurtarra, zeinari batzuek deitzen dioten argi nabarra eta besteak berriz ilunabarra. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure arimak, ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera, zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitudala. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure arimak, ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera, zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure arimak, ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera, zuekin batera.